Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ez du onartu COVID ziurtagiria exigitzea. Joan den ostegunean egin zuen eskaera Eusko Jaurlaritzak eta atzo iritsi zen erantzuna. Epaileen arabera, eskubide garrantzitsu askori eragingo lieke neurriak eta ez soilik berdintasunari eta intimitateari besteak beste biltzeko askatasunari, ara ona ibiltzeko askatasunari eta adierazpen eta sorkuntza artistikorako askatasunei eragin diezaiekeela esan dute epaileek. Eusko Jaurlaritza harrituta agertu da erabakiaren aurrean. Gotxone Sagardui Osasun Sailburua. Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak COVID ziurtagiriaren erabilera eskatzeko Jaurlaritzak egindako eskaerari ezezkoa eman ondoren, Eusko Jaurlaritza harrituta eta ulertu ezinik dago. Sistema judizialaren beraren aldezko aurreko iritsi ezagunez gain, beste autonomia erkidego batzuetan ontzat ematen diren neurriak Euskadin oinarrizko eskubideak urratzen dituztela uste baita. Auzitegiak esan du bere eginkizuna ez dela irizpide zientifikoak, teknikoak eta medikoak aplikatzea. Eta horregatik eskatzen du, aurreko posizionamenduetan ez bezala txostenak modu ulergarrian aurkeztu behar direla, eta arrazoi mediko eta epidemiologikoengatik justifikatu behar dutela oinarrizko eskubideen muga. Horixe da, hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak egin duena, berea baita irizpide zientifikoak eta medikoak aplikatzeko eskumena duena. Hau da, pandemiaren edapenak dakarren arriskua agerian jartzea eta pandemiari eusteko beharrezko neurriak proposatzea. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Azaroak 23 ditu gaur, asteartea da, eta esan bezala heldu da auzitegiaren ebazpena. Euskal Autonomia Erkidegoan ez da COVID-19aren ziurtagiria exigituko. Auzitegiaren ezezkoaren aurrean hala ere Eusko Jaurlaritzak ez du erabakiaren aurkako helegiterik aurkeztuko. Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusiak hala ere bide judiziala agortzearen alde agertu da. Gu beti errespetatzen dugu epaitegitatik urtetzen diren sententzi guztiak eta gaurkoan ere horrela izango da. Nik uste Eusko Jaurlaritzak ez badau ikusten base juridiko bat errekurtsoa jartzeko, baita ere oso errespetagarria da. Baina sententzi hori, bide hori irekitzea dakan heinean, nik aurkeztuko nuke, baina irizpide hori ez dagokio alderdi sozialistari, baizik eta gobernuari, beraz, gobernuak hartzen duen erabakiarekin ere, ados egongo gara eta errespetatuko dugu. Egoera epidemiologikoari dagokionean intzidentzia metatua 300 kasura iritsi da Euskal Autonomia Erkidegoan eta ospitaleratuen kopuruak ere gorantza egin du. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak gaur argitara eman duen txosten epidemiologikoaren arabera, igandean 168 pertsona zeuden ospitaletan, duela astebete baino 54 gehiago. Hala ere, zainketa intentsibotako unitateetan gaixoen kopuruak ez du gora egin eta 30 bueltan jarraitzen du. Atzo zehazki, 31 lagun zeuden Ziutan. Egoera zainera Gipuzkoan dago, bertan intzidentzia metatua 1.000 biztanleko 500 eta 10 kasuraino igo da. Testuinguru honetan Durangoko azoka bizitatzeko aldez aurretik izena eman behar dela erabaki du Gerediaga elkarteak. Pandemiaren datuak okerrerantz egiten hasiala, Durangoko azokarekin gertatuko zenaren zalantza ere zabaldu da azken egunetan. Gerediaga elkarteak gaur jakinarazi duenez, azoka presentzialarekin aurrera egiteko asmoa dute, baina hori bai, txanda eta izen emate sistema bat ezarriko dute bisitentzat 1000 eta 200 bisitari hartuko ditu gehienez, landako guneak txanda bakoitzean eta ordu eta erdiko iraupena izango dute. Musukoa jarrita eta osasun arauak errespetatzea ere beharrezkoa izango dela gogorarazi dute antolatzaileek.
Eta bestelako lerroburuak ere gaurkoan Euskal Herria Bilduk aldeko botoa emango die Sánchezen aurrekontu proiektuari. Atzo aurreikusi zuten bezala Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak jakinarazi zuen Euskal Herria Bilduk babesa emango diela aurrekontuei. Euskal gehiengo sozialak babestutako eskakizunei erantzungo dieten 3 konpromiso hitzartu dituztela nabarmendu du Mertxe Aizpurua koalizioko bozeramaileak Kongresuan. Eskutu sozialeko neurriak lege bihurtuta iraunkorra egitea adostu du koalizio soberanistak, halaber amiantoaren biktimentzako funtsa sortuko dela nabarmendu nahi izan dute, eta baita ETB3 Nafarroa osoan ikustarazteko Espainiako gobernuak erakutsitako konpromisoa ere. Bueno, ikusten dezutenez, akordio zabala da, lortu duguna, lurralde eskaera eta inbertsio sozioekonomiko oso garrantzitsuak biltzen ditu. Espainiako gobernuarekin negoziazioak hasi genituen lehen egunetik, herritarrei hitza eman genien arduratsuak eta eraikitzaileak izango ginela, baina baita ere zorrotzak eta exigenteak. Erantzunkizunez jokatuko genuela agindu genien eta esandakoa betetzen ari gara. Akordio hau Euskal Herritarrei hitzemandako lan konpromiso eta borondate politikoaren emaitza eta fruitua dela uste baitugu. Gaur, beraz, albiste onak eman dizkiegu Euskal Herritarrei eta posten gara horregatik. Askotan esaten dugu, eskubideetan irabazten dugula, guztiok irabazten dugula gainera Euskal Herria Bildu akordiotan dagoenean, eta hau ere horren adibidea da. Posten gara, beraz, Euskal Herritarron bizitza hobetzeko tresna baliagarria izaten jarraitzeagatik, posten gara, milaka eta milaka Euskal Herritarrek gugan jarri zuten konfidantzari erantzuten jarraitzeko gai izateagatik ere, eta Arnaldok adierazi duen bezala akordio honek eta bere baitako konpromiso eta neurri sozialek estatuko aurrekontu orokorrak onartzera garamatzate Kongresuko aste honetan bozkatuko diren bozketetan. Posi gaude, herritarrentzat aurrerapen sozial eta ekonomiko garrantzitsuak ekarriko dituen akordio on bat lortu dugulako. Euskal Herritarren bizitza hobetuko duten akordioak dira, gure hitza eman genuen, gogor lan egingo genuela horren alde eta gaur jakinarazi ditugu neurriak konpromiso horren emaitza ere badira. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak negoziatzen jarraitzen du, Sánchezen aurrekontuen babes hori itxaropentzu daudela, dio Itxaso Atutza, Bizkaiko Buru Batzarreko presidentea, Euskadi irratian azaldu duenez, barkatu Bizkaia irratian. Ordu gitxi dagoz, akordio gehiagotara heltzeko, agerian dago trenarena garrantzitsua dela guretzat, Espainiako gobernuak oraingoak eta aurrekoak bete ez da besan akordioak bete dagi esan, eta nik uste dut gauzak ondo badoaz, ordu gitxitan jakingo dugula zein izango dan gure erabakia. Egia da gauza garrantzitsu batzuk lortu dirala, gogoratu behar dugu bebai, IMV-arena lortu zala lehenago, ez eta urtebeteko atzerapena heldu dan, Sánchezen gobernuagaz gertatzen dan moduan hainbat gauzetan, eta ikusi beharko dugu azkenengo orduetan gelditzen diran flekoak aurrera doazen edo ez. Gaur bertan jarraituko da belkarrizketak eta itxaropentzua agertu behar dugu, garrantzitsua dalako gobernu honen egonkortasuna, eta hori betik esan dugu, baina garrantzitsua da bebai aurretia sartutako akordioak betetzea eta etorkizunera begira horrek mantendu daitezala, bestela kale. Bien, bitartean aurrera doa Madrilen pentsioen erreforma EAJaren babesarekin eta EH Bilduren abstentzioarekin. Aiara de Urreta. Gizarte segurantzak ordaindutako gastuak ikuskatzea adostu dute PSOEk, Unidas Podemosek, EH Bilduk eta Esquerra Republikanak. Hau da, 1977tik gizarte segurantzak izandako diru-sarrerak eta gastuak ikuskatzea. Izan ere, EH Bilduren ustez funtsezkoa da zorraren eta gastu desegokien auditoria publiko hori. Consideramos que es fundamental para ver los gastos impropios de los que a través de una auditoría puede saberse a cuánto ascienden y en cuánto puede tener el Estado una obligación de volver a rellenar esa caja de pensiones. Akordioaren arabera, legea onartzen denunetik, Espainiako gobernuak hilabeteko epea izango du ikuskaritza bat agintzeko.
Era berean, Esquerra Republikanak nabarmendu duenez, pentsio sistema publikoak ondo funtzionatzen du. Hala ere, alderdi soberanistaren hitzetan, Espainiako gobernuak beste zerbaiterako erabili du gizarte segurantzako dirua. PSOE y el Partido Popular han usado el dinero de la Seguridad Social para pagar cosas que no debían. El dinero de la caja de la Seguridad Social es dinero de los cotizantes, de los trabajadores, y tiene que ir destinado única y exclusivamente a pagar las pensiones contributivas de los trabajadores. Hala, pentsioen erreformaren lehen zatiaren negoziazioetan, ikuskatzearekin batera, Esquerra Republikanak eta EH Bilduk Espainiako gobernuarekin adostu dute, urtebeteren buruan pentsio minimoaren zenbatekoa eguneratzea eta haren evoluzioa gutxiengo soldatari lotzea. Horrela, Espainiako gobernuak eragile sozialekin batera aztertu beharko ditu pentsio minimoa zehazteko irizpideak, konstituzioak eta Europako gutun sozialak jasotakoa betetzen dela bermatzeko. Eta baldintzarik gabeko oinarrizko errenta askatzeko ekimenak 2 hilabete bete ditu, sinadurak biltzen urtarrilaren 7 arteko tartea dute, gutxienez 10.000 sinadura biltzeko, eta orain artekoaren balorazioa egiteko bat egingo dugu pantailaren beste aldean Angel Eliasekin, ekimenaren kidea dena, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion. Zer moduz doa sinadura bilketa hori? Bueno, nik esango nuke, herria gutxi gora bera ja bete dugu eta 7.000 eta 500 inguru sinadurak lortu ditugu. Beraz, 10.000 lortzeko helburuan oso ondo, eta niretzat garrantzi gehien daukana da lorturiko ere atxikimenduak. Izan dira momentuz ja 80 inguruko erakunde eta elkarte, eta benetan orokorreko arlo guztietako erakundeak, eta ikustu dut horrek adierazten duela benetan babesa zabala eta sakona lortzen ari gaira. Babes zabala eta sakona zeren isla da, ez dakite aurreikuspen bete duen, horrelako erantzunik espero zenuten? Bueno, nik esango nuke, horako iniziatiba edo ekimena egin horretik, inoiz ez dakizu zen izango den erantzuna, baina benetan nik alde ikuspuntu nabaria ikusten dut inguruko sozial gaietan konpromiso eta mugitzen diren erakunen aldetik, eta hiritarren aldetik ere 50.000 inguruko triktikoa banatu ditugu, eta aukera duzunean jendearengana hurbiltzeko eta konpartitzeko benetan normalean sinatzen dute, ikusten dutelako guztiontzat onuragarria ekimena dela, ez? Behar bara, puntu zerbait behar bara hobetzeko, nik esango nuke behar bara komunikazio mailan. Nik uste dute komunikabide esango nuke handienetan, zertxo bait atera da, baina behar bara, nahi genuken, baino gutxiago. Berriz, badago sektor batzuk, adibidez Elisa, Bizkaiko, Webeko, Bilboko Elisa eta baita Caritas, Caritas atxikimendua espreso egin du. Honekin segurazki erlazio zuzena dauka, Aita Francisco joan den urriaren 16, pobreziaren aurkako gunean, argi eta garbi, erronka moduan, adierazi zuen lortu behar dugula oinarrizko errenta unibertsala, eta zalantzarik gabe bere atxikimendua oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Esan duzu, 2 hilabete hauetan lan handia egiten ari zaretela, ekimena edo oinarrizko errentaren informazioa herritarrengan zabaltzeko, triptikoak, hitzaldiak, tailerrak eta bitartez, eta esan bezala 2 hilabeteko epean iaia lortu duzuela 10.000 sinadura horiek lortzea. Iaia argi izan daiteke, urtarrilera begira, bide honetatik jarraituz gero, langa hori gaindituko duzuela. Zein izango litzateke sinadura bilketa horren hurrengo pausua? Hurrengo pausua da, legebiltzarra sinadurak aurkeztuz gero, han egongo den plenarioan aurkeztea gure ekimena eta lortzea haien babesa gero haiek lege batean bihurtzeko.
hori da dugun helburua, baina nik esango nuke honekin batera guretzat izugarrizko garrantzia daukana da herritarren artean zabaltzea eta ikustea benetan baliabideak ditugula beste eszenatokiak zuzenagoak eta hobeagoak denok egoteko. Eta hori zalantzarik gabe lortzen ari garela. Eta, zergaitik ez baikorrak izan, kontuan izan da, Nazio Batuek, behin eta berriro aztertzen ari dela gai hau, adibidez, Asiarako den idazkari nagusia argi eta garbi holako iniziatiba edo ekimenen alde idatzi dela, eta, ahaztu gabe, baita Europan, Kontseilu Nagusia, Asanblea Legebiltzarren batzarra, orain dela 3 urte, animatu zuen Europako 57 estatuak hori bultzatzeko. Eta adibidez, Katalunian orain bere gobernuak hasi da diseinatzen esperientzia piloto bat datorren urtearen amaiera bultzatzeko, ez? Sentido horretan, nik argi ikusten dut historian zehar prozesuak egiten direla, eta nik uste dut hau da prozesu oso positiboa beste eszenatokiak hobeagoak eta zuzenagoak lortzeko. Oso gertutik jarraituko dugu, pobreziari aurre egiteko izan daitekeen tresnaren ibilbidea. Angel Elias, eskerrik asko gurean izateagatik. Venga, zuei eta egunon. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, Zubietako erraustegietako langileak greba mugagabea hasi dute gaurkoan lan baldintza hobeak eskatzeko. Ela sindikatuak ohar batean salatu duenez, laneko segurtasun eta osasun arloko neurri falta etengabea da langile lantegiaren jarduera hasi zenetik. Bere ustez lan arriskuen ebaluazioa desegokia da eta ez dator bat Zubietako lantokiaren ezaugarriekin. Era berean, lanaldiak kasu askotan 12 orduko etenik gabeko txanda bihurtzen direla salatu du sindikatuak. Bestalde, elak salatu du Eusko Jaurlaritzak ezarritako gutxieneko zerbitzuek grebarako eskubidea urratzen dutela, 70%an ezarri baitu gutxiengoa ekoizpen arloan eta 90%an balorazio plantan. Eta 3, Euskal Garraiolarien sindikatuak mobilizazioak egingo ditu garraioaren egoera larria salatzeko. Gasolioaren prezioaren igoerak haien irabazi tarteak txikitu izana da garraiolarien kezka nagusinetako bat. Hori ikusita, kamiolaria autonomoek eskatu diete administrazioei derrigorrezkoa egin dezatela fakturak gasolioaren prezioaren arabera berrikustea. Erregaia garestitzen denean, kargatzaileek haiei ordaintzen dietena ere handitzea hala ere. Beste eskari batzuk ere egin dituzte, lan baldintza kaskarrei aurre egiteko neurriak hartzea, kooperatiba faltsuak kontrolatzea, ordainketak hilabete baino gehiago ez atzeratzea, eta azpi kontratazioak eragoztea besteak beste. Errepidetako bidezariekin ere aurka agertu da 3 sindikatua. Eta etxeratek eta zarek baldintzapeko askatasuna eskatu dute Gregorio Bikariorentzat. Gregorio Bikario presoa 3. gradura igarotzea eskatu dute elkarteek, hortik baldintzapeko askatasunera igarotzeko. Leongo ospitalean premiazko ebakuntza bat egin baitiote bihotzeko arazoak dituelako. Euskal presoen eskubideen aldeko bitaldeek azpimarratu dute espetxea ez dela leku egokia halako gaixotasunak hartatzeko. Eta oroitarazi dute gainera, Bikariok 64 urte dituela eta 20 daramatzala dagoeneko kartzelan. Patrizia Belez, etxerateko bozeramailea. Askotako gaitza dira, baina zehazki bihotzarekin lotutakoak dira hildako gehien eragin dituztenak euskal presoei dagokienez. 1988tik gaur arte guztira 6 euskal presoen dira espetxean bihotzeko arazoen ondorioz. Gaur, Gregorio Bikario setien euskal presoa bizitzen ari den egoera gogorra plazaratu nahi dugu. Egun hauetan jakinarazi dugun moduan, urgentziazko ebakuntza kirurgikoa egin diote Leongo ospitalean, Burgosko espetxetik eraman dute bertara.
4 bypass jarri dizkiote. Haren bizitza arriskuan baitzegoen. Daukagun informazioaren arabera, ebakuntza ongi atera da eta orain errekuperazioari ekiten dio. Gregorio Bikarioaren kasuan, egoera ez da bat-batekoa. Denbora luze darama minekin. Duela urte terdi ospitalarizatu behar izan zuten lehen aldiz eta pasaden urrian oso zabaldua zegoen iskemia larria detektatu zioten eta kateterismo bat egin eta esten bat jarri zioten. Lehenago esan dugu eta orain ere esaten dugu. Espetxea ez da leku egokia halako gaixotasunak tratatzeko. Espetxe araudian araututa dagoen pertsona hauek espetxetik kanpo jaso ahal dutela tratamendua eta zoritxarrez, euskal presoen kasuan ez da hori aplikatzen. Ez da datu txalda preso honen adina 74 urte, ez da askatasunik gabe daraman denbora ere, 20 urte. Eta Gasteizko Legebiltzarreko alderdiekin bilera sorta amaitu berri du Gure Esku plataformak erabakitzeko eskubidearen alde hizketan. Amalur Alvarez bozeramaileak bileraren balorazioa egin du naiz irratian. Elkarlanerako proposamen bat eraman nahi izan diegu, ulertzen dagulako badala garaia erabakitzeko eskubidea lege bihurtzeko edo lege bihurtzeko bidea hartu dezagun elkarrekin, ez? Orduan, mai gainean hainbat proposamen jarri dizkiegu eta, gogorarazi diegu ere, 2018an hartu zuten erabaki hori akordio hortatikan ez urruntzeko hor kokatzen dela gehiengo sozial zabal baten borondatea eta bertatikan ez urrundu daitezen eskaera hori ere egin diegu eta aurreneko erronda bat izan da, aurreneko aldia izan da ere hain proposamen zehatzak irekiak ere, baino zehatzak eraman ditugunak eta bai jaso egun konpromisoa izan da bigarren bilera bat egiteko eta proposamen zehatz horien gainean lanean hasteko konpromisoa badago, gero ikusiko dago hurrengo bileretan zer ematen duen eta zer emaitza ematen duen, baino momentuz balorazio positiboa. Beste gai batzuei helduta, Bidasoa ibaian hildako migratzailearen heriotza salatzeko elkartaratzea egin dute Irunen. Harrera taldeek antolatuta jende andana elkartu da Irun eta Hendaia arteko Santiago zubian. Bidasoan hildako migratzaileari agurra emateko. Erakunde publikoei esku hartzeko eskatu diete, muga zeharkatzea errazteko. Irungo harrera zaretik etorkinei harrera duin bat eskaintzeko exigitu diete hegoaldeko erakundei. Izan ere salatu dutenez, azken astean 10 lagun hartatu gabe utzi zituen gurutze gorriak eta etxe partikularretan hartu behar izan dituzte. Harrera taldeek bat egin dute mugetako kontrolak gogortu izanaren aurka. Eta emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko nazioarteko egunaren atarian eguna heltzearra delak datu kezkagarriak segurtasun sailetik argitaratu dituztenak. Emakumeen aurkako 4.000 delitu izan dira Euskal Autonomia Erkidegoan eta sexu abusuek gora egin dute. Kasu gehienetan emakumeek tratu txarrak jasan dituzte eta erasotzaileak bikotekideak edo bikotekide ohiak dira. Halaber, sexu askatasunaren aurkako delituek 17% igoera izan dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Urtea hasi zenetik 2 emakume hil dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan. Azaroaren 25erako hain zuzen emakundek adineko emakumeen aurkako ezkutuko indarkeriaren aurrean adi egoteko deia zabaldu du. Barkatu ez dugu emakunderen kanpainaren bideo ura jarri, aurrera jarraituko dugu, izan ere indarkeria matxistarekin lotutako
auzibide bat izan da, ebazpena eman du, hain zuzen ere Bizkaiko probintzia auzitegiak, fiskalak eta akusazioak frogatutzat eman dute, Megouren erailketa eta 54 urtera arteko zigorra eskatu dute. Bizkaiko aldundiak zigor eskaera aldatu du eta hilketa barik erailketa egotzi diote. Fiskalak barkamena eskatu dio Maget Megouren familiari, emakumeak babes eske joan eta sistemak utz egin zuelako. Esan bezala, 25 eta 54 urte bitarteko zigorrak eskatu dituzte gizonarentzat. Eta kultura alorrean hitzez ekiteko garaia Lelopean egingo da 3. Euskaraldia 2022ko azaroan izango da. Euskaraldiaren 3. edizioa aurkeztu dugu. Oraindik urtebete falta da ariketa soziala egiteko, baina herritarrak aktibatzeko lan handia egin beharko dugu aurretik eta jadanik martxan gaudela iragartzeko egin dugu agerraldia. Euskaraldiaren 3. edizioa datorren urtean izango da, 2022ko azaroaren 18an hasita abenduaren 2 bitartean, 15 egunez egingo dugu berriz, eta ahobizi eta belarri prest moduan hartu ahal izango dugu parte. Gainera, ariguneekin jarraituko dugu, iazko edizioan pandemiak asko baldintzatu zuen ariguneen zorrera, entitate, enpresa, taberna asko itzita edo telelanean ari zirelako, eta ariguneak edatzea eta indartzea da gure helburuetako bat. Bilatzen dugun beste helburu bat da eraginkortasuna areagotzea, eta ahobizi eta belarri prestek urrats berri eta esanguratsuak eman ahal izateko tresna berriak edukitzea. Norbanako bakoitzak lorpen individualak izatea. Aurtengo Euskaraldiaren leloa hitzez ekiteko garaia izango da, hain zuzen pandemia ostean berriz kalera ateratzeko momentua dela iruditzen zaigulako eta inoiz baino indar gehiagorekin hitzez egin nahi dugulako. Hitzari indarra eman nahi diogu eta pandemian hain apalduta eduki dugun gizarte mugimendu hau eta gizarte bizitza hau berreskuratu nahi dugu. Euskarak eta euskaltzaleok behar dugu halako bultzada berezi bat, eta esan bezala 2022ak emango dizkigu horretarako aitzakia asko, eta horietako bat izango da Euskaraldia. Udal proiektu energetiko komunitario eta buru jabeak sustatuko ditu udalbiltzak. Proiektura sakonean ezagutuko dugu eta jarraian itzuliko gara elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Tito Serrano, korrikako antolatzaileetako bat izango dugu hemen, ordu batetik aurrera, orain arte. Energetiko asko ere bada, denekin dira. Energia burujabetzaren afera eta planetaren berotzak ekarri dituen kontzientzia ekologista eta deskarbonizazioaren erronka egun pilpilean dauden gaiak dira. Bada udalbiltzak udal proiektu energetiko komunitario eta burujabeak izeneko mintegi antolatu da asteburuan Euskal Herrian energia komunitateak sortzeko gakoak eta erronkak ezagutzeko xedearekin. Bertan parte hartu dute udaletako ordezkari politiko, teknikari eta interesdun norbanakoek. Javier Surmendi udalbiltzako lehendakariak adierazi zuen energia jendarentzat ezinbesteko zerbitzua den heinean herritarren erabakimena eta energia baliabideen demokratizazioa ezinbestekoa dela arlo energetikoan. Eta aurretik beste arlo batzuetan ikusi den bezala eskala lokala estrategikoa dela energiaren arloan ere, eraldaketa hori eragiteko. Bestalde Pili Legarra udalbiltzako lehendakari ordeak adierazi digu energiari lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsua dutela. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela, udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurakoa zan, udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du arrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oroar interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Testuinguru honetan Xabier Zubialde ingeniari eta energia berriztagarrietan adituak nabarmendu ditu burujabetza energetikoaren bidean hartu beharreko urratsak. Hartu beharko genuken lehen pauso oso garrantzitsua izango zen energiaren aurrezpena. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina da garrantzitsuena, menpekotasun gutxiago izateko.
Bigarrenik esango nuke garrantzitsua dela energia eraginkortasuna eta hirugarrenik berriztagarriak. Bien bitartean Aitor Urrestia etxeuko irakasle eta ingenieritza industrialen doktoreak adierazi du komunitate energetiko batek benetan bidezkoa den trantsizio energetiko baten parte izateko energia berriztagarria sortzez aparte beste hainbat esparru ere landu beharko lituzkela. Baina une honetan benetan behar duguna da toki bakoitzerako aproposenak diranak zehaztu eta hortik planteamendu on bategaz abiazita benetan energia berriztagarri hauek erabiltzen hastea, ez? Baina haratago baita ere energiaren aurreztea funtsezkoa da eta hau bereziki ikus daitegun gure bizitzako elementu guztietan, baina bai garraioan ikuste nahiko elementu klabea dela gaur egun. Gero eta gehiago kontsumitzen da garraioan alorrean eta orduan hortzea aldaketa garrantzitsuak behar ditugu eta ez bakarrik autoen teknologia aldatzea, baizik eta zela mugitzen garen leku batetik besteara hori baita ere planteatzea, ez? Eta garraio partekatua, garraio publikoa eta guzti hori gehiago ahalik eta gehien bermatzea. Zentzu honetan hainbat dira kezkatuta agertu direnak herritarrek energia kontsumitzeko duten ohitura dela eta. Jendea kontsumitzen duela asko orain. Hori problema bat dela zen kontsumizioak energia behar duzu produzitzeko erosten duzuna. Eta gerozta gehiago ere badira jende gehiago, umeak sortzen dira eta hori guztia dena hunditzen da azken finean. Hori hala adierazi du gutxiago kontsumitu beharko litzatekeela eta herritar bakoitzak bere energia sortu beharko lukeela. Diseinu irrespetabilidad da. Eta egunero legez elkarrizketari ere tartea irekiko diogu gaurkoan, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Tito Serrano, korrikako antolatzaileetako bat, eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Kaixo, eguerdion, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Datorren urterako korrikaren 22. edizioa antolatu duzu, Amurriotik hasita, Donostin amaituko dena. Gogotsu egongo zarete. Imaginatu dezakezunez, bai, ze urtebetez atzeratu behar izan dugu, zorioneko pandemiaren gatik. Eta bai, posik, pasaden astean egin genduen hain zuzen den aurkezpena, martxoren 31 hasiko gara Amurrion ondo esan duzun bezala, eta apirilian, 10ean amaitu Donostian. Eta gu posik, berriz ere, 2500 kilometroetan zehar egingo dugu Euskal Herri osoan barnea, eta gogotsu, jakina, gogotsu. Gainera, berezia izango da ez, urrengo urtekoak, ez dakit, garrantzi berezia hartuko du, jakin da, aurreko urtean ezin izan zela ospatu. Jakina, geu azkenengo momentura arte saiatu ginen, baina garbi geneukan egitekotan nahi genuela egin betiko korrika, bai? Kalera irten, jendea dantzan jarri, eta betikoa espazen gutxinez horretara hurbiltzen zen bertsio bat, ez? Tamalez erabaki behar izan genduen bertan bera ustea, baina ematen du, nahiz eta oraingo datuak nahiko kezkagarriak izan, hemetik hilabete batzutara egin ahal izango dugula ganoraz eta inbiarran bezala, ez? Euskal Herrian dantzan jartzen berriz ere. Bai, dena ondo ohiko moduan, ospatuko da 22. Korrikaren edizio hori, leloa, aurtengo leloa hitzekin. Hitzekin, bai. Euskara hitzetik ekintzetara eramateko unea dela aldarrikatu duzu, ez da helburu makala, ez? Ez da makala, eta hitzekin aukeratu dugu, hitz jolasa egin nahi izan dugu, berez geu aekan euskaltietan hitzekin jolasten garelako, hitzek egiten dutelako hizkuntza bera, baina ekintza oso importantea da, ekimena, eta ekimenak egiten dau komunidadea. Orduan, urtetan ibili gara euskararen aldekotasuna bilatzen, plazara ekartzen. Azkenengo edizioetan konpromiso garaia zala ere aldarrikatu genuen eta horrela eskatu genuen maila diferentetan, konpromisoak eskatu genituen. Eta konpromisotik ekintzara pasatzeko momentua dela pentsatzen dugu. Ondo dago alde egotea, ondo dago nolabait konpromisoa azalaraztea, eta esatea bai egingo dut zerbait, baina egin hori demostratu behar da, ez, ekinez demostratu behar da. Horregatik, oraingoan,
hitzekin, bai? Hitza, baina ekina ere bai. Zein da, ekina horren bagakoa edo? Zein eratara ekin daiteke euskararen? Pues, ekin daiteke modu askotan eta maila askotan, ez? Niri gustatzen zait beti adibide xume bat jartzea eta irakasle moduan nire ikaslei askotan esan diedana, ez? Euskarazaleak izan zarete, erabaki duzuen nunbait momentu batean euskaldegira hurbiltzea, konpromisoa erakutsi duzue, euskara ikasten ari zarete, telefono hartzen duzue, digame, ez, telefono hartu eta bai, pauso hori eman duzu momentuan, ekin egin duzu ja normalizazio bide horretan, ez? Jakina, xumea da ikasle baten kasuan, eragilei, administrazioei, enpresei, maila guztietan eskat dezakegu gauza bera. Agertzea alde ondo dago, konpromisoa sinatzea ondo dago, baina gero erabilera planak, errekurtsoak, ekintza, bai? Behar dugu. Modu askotan, 11 modu, bai? Baina esaldu duzune anekdota horretatik tiraka, ez? Lehen hitzetik hasten da konpromiso gura. Horixe, konpromisoa bihurtu behar dugu ekintza. Errepikatzea da, baina ez da balio esatea eta datorren urtetan arituko gara, ea nola elkartean, batzarretan euskaraz arituko garen, nahi dugu horrela egin, baina plan zehatzik ez dugu diseinatu eta martxan eskara jarri horretan. Baut beste adibide bat, nire irakasle bizitatik tirauta, eta da, urteak dira urteak, bikote bat etorri zana lehen urratzera, euskaltegira, eta kriston gogoa zeukaten, eta klasetik irten, eta dana euskeraz egiten saiatzen ziren. Horrek ekarri zituen hainbat bronka. Ze, klaro, dana ezin zuten euskeraz egin, bere bikote bizitzan, ia 20 urte pasata ero. Baina planifikatu intzuten, eta hasi ziren, ostegunetan egingo dugu, ostiraletan egingo dugu, asteburuetan gozaltzeko orduan, eta purka gaur da eguna ikusten dituzula eta euskara utzian aritzen dira, nolabait konpentsatu dutelako hori. Berriz ere ekintzetara pasatu dira, eta planifikau egin behar da. Eta planifikau behar da, elkartetatik, enpresetatik, eta norbanako ere badaukagu horretarako aukera. Euskararen erabilera sustatzeko, euskara maitatzeko erreferente izan dira, besteak beste Pirritx, Porrotx eta Marimototx eta korrikaren urrengo edizioan, beraiek omenduko dituzue. Eta pozik gaude oso, ze etxekoak kontzidatzen ditugu ia, partaidek, onengo partaidek, batzuek alfabetatua ekan, beste batzuek ikasi ere ekan, eta horretaz aparte egin duten lana ikaragarria da, ez? Transmisioan egin dutena beste inork ez du lortu, egin duten norabide bietan. Beti transmisioa aipatzen dugunean nolabait egiten dugu gurasoetatik umeen gana joaten den bide horretan, baina Pirritxek, Porrotxek eta Marimototzek lortu dutena, lortzen ari direna da, kontrako norabidea bere izatea, ez? Hau da, umetatik edo umeen gatik gurasoak ere euskalduntzea nolabait. Posik, duela 30 urte hasi ziren, 34 urte, ja, bai, euskaraz, euskaratik, eta ez bakarrik euskara xede izanik. Eta no jantakigu, arlo askotan beren ekarpenan nolako izan den. Gu oso posik, beraiek izateagatik gure horrengo momentuan. Datorren urtekoari begira, esan dugu dena ondo bidean ohiko korrika izango dela, hala ere ziurgabetasuna nagusi, oraindik ere ez, zaila izango zen korrika antolatzea testuinguru honetan. Luze aritu gara, eszenatoki desberdinak aurre ikusten aztertzen, izan dugu denetik, tarte honetan, teorian korrika aurten behar zuen martxoan, eta erabaki hori hartu genuenetik aritu gana, eszenatoki desberdinak aztertzen, baina oso garbi eukitak gure asmoa dela ahalik eta oain arte egin dugun modukoa egitea, ez? Jakina, korrika arduratsua da eta horregatik momentu baten erabaki zegoen bertan bera ustea iazko edizioa, aurtengo edizioa, 21koa. Arduratsua izango da eta neurriak hartu baldin badira hartuko ditugu. Presa gaude, baukagu, espero dugu benetan erabili behar izatea. Hala ere, 22. edizioa izango da, urrengo urtekoa, arrin esaten den zifra, ez? 52 urte, bai, lehenengo egin zenetik, 1980an.
Eta oraindik ere bide luzea du egiteko korrikak eta arrakastatsua dela, ez daiteke baita ere, zein da honen gakoa? Guk, gure artean esaten dugu, korrikak berak baduela bizitza propio, bai? Behin aurkezten dugula ja korrikak egiten du bide, gehu batzuetan hanka zar dezakegula inkluso, eta korrika hor dago dana zuzen bere lekura ekartzeko. Arrakasta, eske emozioa da, imaginatzen zeu ere bizi izan duzula hor ikusten ditugun karrera momentuak, eta hileak puntan jartzen zaizkizu, danok berera begiratzen dugu, eta emozio horretan uste dut dela arrakastaren zati bat. Korrikaren historian izan dira momentu txarrak, momentu latzak, eta orain bizi duguna egia zen, ez dakit, punto jai dan edo ez dan, baina erpinera heldu garela bere ez dut pentsatu nahi, baina bai, gaur egun korrika izan eta ateak zabaldu egiten zaizkizu. Lehen agian leku batzuetan gertatzen ezena. Gaur egun danok nahi dugu korrikarekin egon, korrikarekin parte hartu, korrika lagundu, talde hortatik posik. Bokazioa dena dela, litzateke beharra ez izatea. Beharra helburu ekonomikoari dagokionez. Korrikak bi helburu dauka garbi. Sustapena euskara ekartzea zentralidadera, baina, zoritxarrez, oraindik ere ekan behar dugu korrikaren aportazio ekarpen ekonomikoa. Nahiko genuke, metik gutxira, hurrengoan ere bada ere ekarpen hori beharriz izatea eta korrikak sortzen duen guztiak korrikan bertan inbertitu izatea. Izango alda. Korrikak duen arrakasta horrekin segituta, ikusten ditugu, ezta? Bertan irudiak denok egin batean edo bestean bizi izan dugu, ez? Kolektibotasunaren indar hori, baita ere ez dakite metafora legez, ulertu daiteke, ez? Aurrera egitearen zera hori eta azken finean horixe da, ez, korrika, azken finean. Gu pozik gaude, egin dugu dekartena, parte sentitzen naiz, eta benetan begiratzen diogu eta gure kutxuna da, eta ez bakarrik geurea, aikatik arago ere badoa. Ronaldo hortatik ezin hobeto sentitzen gara. Monetaren beste aldean esan duzu finantzaketa dagoela eta kinka larrian ez dakit izan daitekeen, baina noski pandemiak ekako euskaltegiak ere eragina izan du, ez? Zer suposatu du euskaltegientzat aurreko, aurten, hobeto esan da ez aurreko urtean, korrikarik ez egon izana? Esan dudan bezala, korriketako korrikaren helburuetako bat da ekarpen ekonomikoa hain zuzen, AEK berosotasunean aurrera egin ahal izateko. Ekarpen hori ez dugu izan, eta tamalez bankoen bidea jorratu behar izan dugu, hainbat kreditu eskatu, eta horri esker salbatu dugu oraingo egoera. Orain arte ez du behar izan, eta korrika parte izan da horretan. Beste alde batetik, pandemiak berak, konfinamenduak, eragin du matrikuletan, AEK-an, euskaltegietan matrikuletan ere jende gutxiago izatea. Eta dana batu da, eta zorionez salbatu dugu. Esan behar da, udaberrian euskaltegiak bultza euskara kanpaina ere egin genduela, ekarpen ekonomiko xume batzuk ere izan ziren, 20 herritan baino gehiagotan izan ginen, plazetan, herri horietako plazetan euskara plazara ekartzen. Eta, bizibilitatea, ikusgarritasun minimo bat lortu genduen, eta ekarpen ekonomiko bat ez inondik inora korrikak eraiten dauenarekin alderagarria, baina aurrera egin genduen gutxienez. Eta instituzioen aldetik, babesik jaso alduzue? Esan behar da, dirulaguntza jasotzeko baldintzak malgutu egin direla hainbat neurri hartu behar izan ditugulako, edukierak, distantziak, kopuru minimoak giletan sartzeko, eta orduan alde hortatik jaso behar genuena nolabait jaso dugu, malgutu dalako. Nafarroan ere, esan behar da, gobernuak laguntza bereziak, COVID-ak eragindako kalteak estaltzeko, hortik ere sosegaratua izan dugula. Eta horri esker, nolabait,
babesa ere sentitu dugu. Baina, aurre ikusten genduena. Aipatu duzu, pandemiaren eraginez ondorioak izan dituzuela euskaltegietan ikasle kopuruen aldetik. Zein da argazkia? Zein mailatan dago ikasle kopururik handiena? Ze nolako datuak dituzue? Matrikulazio kanpaina duela gutxi bukatu da, datuak nahiko berri dauzkagu, eta orain Euskal Herrian 10.000 ikasle inguru dauzkagu. Rekuperatu gara apurtxo baten, pandemia urtean 9.500 jaitsi zen, eta aurreko urtean desentaldu hau zen, ia 11.000 ikasle. Lau multzotan edo banatzearen, lehen hasierako mailetan A1, A2, oinarrizkoenetan 135 daude, ikasleen 135, B1, B2 tartekoak liratekenak 140, eta C1 lehen egazena gainontzekoak 123 gutxi gara bera. Pare bat puntu, 102 bestelako ikastarotan matrikulatu dira. C2 edo sakontze ikastaro berezietan. Beraz, nahiko orekatuta dagoela esan genezake, ez? Gure kezka da, B urratxetan batez ere, B mailetan jendea izatea. Horrek egiten dagoelako, oraindik luzerako daukagun lana. Izan ere, Euskal Herriko 50% ez daki euskeraz, ez du ulertzen euskeraz. Zoritxarrez, lana desente daukagu. Gure bokazioa da desagertzea, baina ez dut nik neuk ez dakit ikusikoten, espero. Baina lortu beharko benduke horiek ere maila batera arte behintzat euskararekin harremanetan sartzea. Horiz izango litzateke beraz aurrerantzean duzuen erronka nagusinetakoa. Jakina, AEKaren erronka nagusia beti izan da jende guztiak euskara ikastea, bai? Esan dudan bezala, 155 oraindik ez daki, ez dauka ideaierik ez. Horrekin batera, finantziazioa, egonkortzea eta administrazioetan dauden aldeak ere nolabait orekatzea, marko egonkor bat edukitzeko. Beste erronka bat guretzako oso importanteena da doakotasunaren bidean sakontzea. Pausoak eman dira, baina oraindik ere badago zer egina. Nahiko genuke adibidez ikaslek diru aurreratu behar ez izatea. Orain dauden aukerak dira behin gaindituta, behin maila erakutsita bueltatzen zaizu inbertitu duzuna. Nahiko genuke alderantz ez izatea. Eta gero, etxe barruan ere gauzak ahalik eta ondoen egiten segitzea, gure artean eta lurralde guztietako ikasleen artean ahalik eta diferentzia gutxi egotea, baldintzetan eta hoize, ez da gutxi. Eraginez, besteak beste ikusi duzue beranzko joera bat egon dela euskararen transmisioan? Beranzko joera baino, garbi dagoena da, pandemiak ekarri dauela ibiltzeko beste modu bat, bai? Lehen plaza zana, ez da plaza. Kontaktua, harremanak, ez dakit, murritzagoak dira, edo ez dira lehen bezain errezak suertatzen, ez? Orduan, aurrez aurreko harreman hori nolabait galdu dugu, tarte honetan, eta ohiko plaza asko ere galdu ditugula esan genezake, eta orain egin behar duguna da, rekuperau, horrek berreskuratu. Eta korrika, enia handi batez horretara datorrez, berreskuratzera galdu ditugun harreman puntu horiek eta gune horiek. Bai, zer, eten da, baina pentsa ezagun ez dela behin betiko, ez da gutxi gore. Euskararen egoeraz ari garela baita ere komentatzea, jardunaldi batzuk antolatu dituzuela, abenduaren 2rako, igo volumena jardunaldiak zuzen ere, Barakaldon izango direnak, zein da egitarauaren xedea? Igo volumena jardunaldiak antolatu ditu AIZek, AIZe da AEKaren barruan hizkuntza aholkularitzaz arduratzen den zerbitzua, planak eta gazteekin egin daitezken ekintzak eta proposatzen dituenak, eta kezka nagusia da gazteek jakin badakitela, hori denok dakigu, baina erabileran ez dute
erakusten, eratzuk gutxi beharko leukien maila bera, ez? Asko dakie, uneko, ez dakit, 80 edo euskalduna dela esan genezake, baina gero erabileran ez da inbestekoa. Eta ekarri dugu, hain zuzen, euskara bera eta euskaraz egiten den kulturaren transmisio horretan etena dagoela, batez ere periferian esaten duguna, bai? Eta horren gainean aritzeko eta horri buelta emateko tresnen bila aritzeko antolatzen dira jardunaldiak, bai? Irakasle, teknikari, kultur eragile eta jakina protagonistak dira hoiei zuzenduta dago hain zuzen planteamendua, jardunaldi hauen planteamendua. Barakaldon, esan duzun bezala, ez? Beti imaginatzen dugu Barakaldo, ez dugu imaginatzen dela euskara, ez dakinik nola esan, zentralidaden egon daiteken leku bat. Baina Barakaldo ez bada ez da inun izango. Hiri handien eredu bezala hartuta, importantea da honelako lekuetan honelako ekimenak martxan jartzea. Lehenengo pausoak datorren asteko bian, bai, datorren astean izango da. Esan behar dute, ostiral honetan dela azken eguna izena emateko, libre dela, bai? Eta interesgarri izango direla, seguru. Radiografia egin dugu dagoeneko euskararen jakintzaren eta erabileraren gainean, horren nonbait, eta arrazoi hauek guztiengatik garrantzitsua da, ez? Korrika bezalako ekimen batek jarraipena izatea, datorren urtean ere. Zein mezu helaraziko zeniek herritarrei? Korrika egiteko, lehenik eta behin, bai? Korrika egiteko, korrikan parte hartzeko, pandemiako guztiak azteko, bai, lehen aipatu ditugun plaza horiek aldu ditugula agian edo zuzeneko harreman hori apur bat ukituta geratu dela, horri buelta emateko korrika ezin hobea dela eta adi egoteko, ze 11 egun ezaritzen gara korrika egiten, baina berez kanpaina 5 hilabetekoa da. Pasaren astean iragarri genuen, baina esan duen bezala aprilaren 10 arte gara, bai, jotake. Orduan, adi egoteko ze ekintza asko izango dira eta oso interesgarriak. Horrein zain, geldituko gara eta Hamaika Telebistatik ere jarraipena emango diegu. Tito Serrano korrikako antolatzailea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei eskerrak, gonbidatzeagatik, egongo gara. Hurrengo arte bai. Eta tarte bat eta solasaldiari ekingo diogu, gaurkoan Carmelo Landarekin, orain arte. Zuen gozamena izan da gaur fantasida, dure zirkua, magia eta ilusio sortzailea. Jaso musikala da jaso ikastolak duen orduzkanpoko ekintza bat, baina ere hildo kurrikularean nolabait sartuta dagoena. Jaso musikalean, ikasleek, 12-16 urtetako DBH-ko ikasleek, sortzen dute musikal batean dauden atal guzti-guztiak. Hasten dira gidoitik, sortzen dute eszenografia, koreografiak, abestien letrak, zuzenean kantatzen dute, testu guztia sortzen dute, komunikazio arloan, soinua, argiztapena, dena haiek egiten dute. Eta helburu nagusiena da euskararen sustapena eta euskararen garapena, baina proiektuaren bitartez ere ikuskizun bakoitzak badauka beste helburu didaktiko bat ere, gizarteari eta beste ikastetxei ere zabaldu nahi zaiena. Aurten gutxi izan gara, normalean 50 ikasle inguru izan nahi ziren, aurten gutxiago izan gara. Baditugu, lehenik eta behin zuzendariek, beraiek, ematen digute laguntza bat, baina badago adibidez Atretzon badute haiekin egoten den Javier profesional bat. Beste batzuetan abeslariek, dantzariek edo akrobatek jasotzen ditugu formazio batzuk, eta horrela. Eta gero akrobatek ere orain badute ikasloi bat zuten neska bat laguntzen diena eta profesionalagoa dela akrobazien munduan. Gidoiaren aukerak eta prozesua da nahiko konplejoa, ez da zeri buruz egin behar dugu musikal bat, eta listo ez. Normalean, hautatzen ditugu 15 bat ikasle, horiekin bakoitzari eskatzen zaio gai sozial bat ekartzeko musikal bihurtu daitekena uste dutena. 3 gairi garrantzitsuenekin sortzen dira 3 ministerio, eta horrekin ikusten dugu zeinek daukan aukera gehiago musikal bihurtzeko. Berriro bozkatzen dugu, eta horrekin ja erabakitzen dugu zein den gai definitiboa.
protagonista izan nahi da abeslari bat, eta kontuan hartzen dugu, adibidez, zenolako registroa dituen kantatu behar dituen abestiak, eta horren arabera ze abeslariri etortzen zaio nobeki registro hori. Musikalak asko apoiatzen du lana eta bakoitzak egiten duen esfortzua musikalaren gatik. Eta hori saiatzen dira, egiten duzun esfortzu hori nolabait ere saritzen dute, ez saritu, baina normalean gero eta lan gehiago egin, gero eta zuk ere musikalatik zati gehiago eramango duzu zurekin, azken finean. Behar den gauza bakarra da boluntadea, gogoak, eta noski, askotan trebeziaren bat baldin baduzu hori erakustea aprobetxatu alizateko. Badago jendea agian ez duena holtza gainean egon nahi, eta nahiago duena da atzean laguntzen, estenografia sortzen, edo argiak eramaten, edo soinua, ez duelako behar hori, behar artistiko edo behintzat holtza gainean egoteko behar hori. Eta ondorioz, holako jendea oso beharrezkoa da, zen hori gabe ezin da musikala aurrera eraman. Osea, holtzara ateratzen dira bezain garrantzitsuak dira atzean daudenak. Eta nahi zuzen ere, mezu hori da bereziki islatu nahi duguna gure ikasleengan, eta inor ez da ezinbestekoa eta dena gara beharrezkoak. Letra historiaren araberakoa da. Ikusten dugu, abesti bat egokitzen zaio estena bakoitzari edo situazio garrantzitsu bakoitzari. Orduan, estena horrek edo situazio horrek ekartzen duenaren ondorio sortzen dugu abestia, edo historia kontatzen dugu abestien bitartez. Normalean, mezu oso garrantzitsuak testuan islatzeaz gain, abestietan ere jartzen dugu, azken finean abestiekin gehiago iristen zarelako publikora, engantzatzen dutelako edo buruan gelditzen zaizulako. Hori da, eta gainera beti hautatzen dugu abesti horietako bat, mezu garrantzitsuarena duena, bideoklip gisa ateratzeko musikala egin aurretik, eta modu horretan mezu hori zabaltzeko modu egokiago batean. Gaixotasun honek duena da, memoria galtzen dela egunerokoan, gauza xume eta garrantzitsuak haztea, suposatzen du bizitza hankaz goratzea. Baina arriskurik handienetako bat, izan daiteke ez dutaz ahaztea. Oraingoan gu agertu gara, baina batek daki hurrengoan. Duitasuna jokoan, iritsiteke zure txanda. Duitasuna jokoan da. Zuizatzek hurrengoa, zuere harrapatua, konturatu gabe iritsi, konturatu gabe hasi, lautzalde harrapatua, zuizatzek zehaztua, oharkabean iritsi, harrapatu zaitzake, lautzalde. Kontatzen da paiazo izan zen, eta aiton bat den, gizon baten historioa. Ikusten da nola hasi zen bere lehenengo Alzheimer sintomekin, sintomekin zirkuan, eta ikusten da nola evoluzionatzen duen urteetan zehar, eta nola bukatzen duen gero zaharretxe batean, eta horrekin jokatuz eta musika erabiliz, ikusten da nola zaharretxean dagoenetik oroitzen duen paiazo izan ziren urte horietan, eta horrekin historia sortzen da. Historio konfinamenduan prestatu genuen. Hain zuzen ere, gaiaren aukeraketa oso berezia izan zen, zeren ikasleak pantaila baten atzean zeudela erabaki genuen, eta erabakiaren oinarri nagusi izan zen, haien aiton amonak sufritzen ari zirela garai horretan. Eta haiei omenaldi txiki bat egin nahi zieten, eta hori zen helburu nagusia. Eta horrekin lotuta, saiatu ginen, ea gaixotasunen, nola lehen komentatu izkizudan gai desberdina zeudela, gai horietako bat izan zen gaixotasun neurologikoak. Eta hori, bi gai horiek uztartuz, ohartu ginen Alzheimerra justo erdigunean kokatzen zela, eta bi gai hori, hiru historiotxo horietatik, bik bazuten nolabaiteko mankomuneko puntu bat, eta oso interesgarri iruditzen zitzaigun garatzeko. Gainera izan genuen Espainiako Neurologia Elkartearen bermea, eta horrek lagundu zigun historia idazteko prozesuan zehar,
nolabaiteko zurruntasun zientifiko bat ematen gertatzen zen guztiari. Ez dugu publikoari egin izenburua, ez dugu publikoa egin historiaren nondik norakoak, oraindik ez dugu ezer zabaldu gure sareetan, eta gure 10. musikala izanik oso berezia izango da. Izango ditu elementu batzuk orain arte izan ez ditugunak inoiz ez oholtzan, ez gure musikaletan. Eta egingo dutenak benetan berezia eta desberdina orain arte ikusitakoarekin. Maiatzaren hasieran estrenatuko da. Zorte hon. Eskerrik asko. Mila esker. Nolakoa izan da, bola dau. Nik uste dut batxillergoak edo ikasketek estali dutela guztiz COVID-aren esperientzia, ze, klaro, iritsi gara bigarren batxillergora, orduan ez genekien ze plan ezin ziren egin ikasteagatik eta ze plan ezin ziren egin pandemiagatik. No, en Cataluña los únicos casos que hay de COVID en jóvenes y la tasa de mortalidad ha bajado. Hombre, pues igual porque están todos los viejos vacunados. Claro, sí, berrogeialditik ateratzean, bai, nire ama eta nire aizpak, Mikele zaude egunero, etxetik kanpo, ez dakiz zer, bai, nabaritu dela agian, berrogeialdia izan zen askoz eramangarriagoa niretzat gutxienez, baina bai, ateratzerakoan izan dela 0tik 100era, eta gian nire familiak hor nabaritu du askoz gehiago nire utxunea, nire presentzia baino berrogeialdian. Tú, es que les han puesto multas hasta a ellas, ¿sabes? Y dices, hostia. O sea, literalmente, el mundo guztia te da con una puta multa, ¿sabes? Que esta pandemia. O sea, gazte guztiok. Eta zuek uste duzue aldatu zaretela pandemia honengatik zerbait aldatu da zuengan edo zuen inguruan edo gizartean? Aldatu bai gizendu, ni gutxinez gizendu naiz kuarentenan, orduan aldaketa hori eman da. Eta egunero legez, solasaldiari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko solaskidea dugu Carmelo Landa, eguerdion, ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko bai. Lehenik eta behin aurrekontuei buruz hitz egiten hasiko gara, Madrilera begira jarriko gara, izan ere atzo Euskal Herria Bilduka baieztatu zuenez, Sánchezen aurrekontuei babesa emango diete aurten, eta besteak beste hainbat neurri eta adostasunen gaineko garrantzia azpimarratu zuen Mertxe Aizpuruak, besteak beste eskutu sozialaren neurriak luzatuko direla, baita ere amiantoaren biktimentzako konpentsazio funtsa desblokeatuko dela 2 hilabeteko epean gehienez, eta baita ere azpimarratzekoa ETV3 kateak Nafarroa osoan emitituko duela. Entzuko dugu lehenik eta behin Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduren bozeramailea kongresuan. Akordio zabala da, lortu duguna, lurralde eskaera eta inbertsio sozioekonomiko oso garrantzitsuak biltzen ditu. Espainiako gobernuarekin negoziazioak hasi genituen lehen egunetik, herritarrei hitza eman genien arduratsuak eta eraikitzaileak izango ginela, baina baita ere zorrotzak eta exigenteak. Erantzunkizunez jokatuko genuela agindu genien eta esandakoa betetzen ari gara. Akordio hau Euskal Herritarrei hitzemandako lan konpromiso eta borondate politikoaren emaitza eta fruitua dela uste baitugu. Gaur, beraz, albiste onak eman dizkiegu Euskal Herritarrei eta posten gara horregatik. Askotan esaten dugu, eskubideetan irabazten dugula, guztiok irabazten dugula gainera Euskal Herria Bildu akordiotan dagoenean, eta hau ere horren adibidea da. Posten gara, beraz, Euskal Herritarron bizitza hobetzeko tresna baliagarria izaten jarraitzeagatik, posten gara, milaka eta milaka Euskal Herritarrek gugan jarri zuten konfidantzari erantzuten jarraitzeko gai izateagatik ere, eta Arnaldok adierazi duen bezala akordio honek eta bere baitako konpromiso eta neurri sozialek estatuko aurrekontu orokorrak onartzera garamatzate kongresuko aste honetan bozkatuko diren bozketetan. Posi gaude, herritarrentzat aurrerapen sozial eta ekonomiko garrantzitsuak ekarriko dituen akordio on bat lortu dugulako. Euskal Herritarren bizitza hobetuko duten akordioak dira, gure hitza eman genuen, gogor lan egingo genuela horren alde eta gaur
jakinarazi ditugu neurriak konpromiso horren emaitza ere badira. Hortxe, Mertxe Aizpuruaren hitzak dionez akordion bat, Euskal Herritarren bizitzak hobetzeko. Carmelo, zuk nola ikusten duzu aurrekontu proiektu honen babesa Euskal Herria Bilduren aldetik? Nola baloratzen? Begira, hasteko esan behar da, aurrekontua direla seguruenik parlamentuak legealdi batean egiten duen gauzarik importantera, legerik garrantzitsuena seguruenik. Izan ere, parlamentuak sortu ziren aurrekontuak onartzeko, berein lehenengo funtzio historikoa hori izan zen. Beraz, aurrekontue berez garrantzia handia daukate bestea beste pertsona eremu bateko, erresuma bateko edo herri bateko bizitza ekonomiko-soziala antolatzeko balio dutelako osotasunean. Alde horretatik oso garrantzitsua dira eta gainera egonkortasuna ematen diote edo kentzen diote gobernu bati, eta egoera politikoan ere eragin handia dute. Alde horretatik bere garrantzia du estatu mailako aurrekontuak konsideratzea, gertaera politiko bezala. EH Bilduk egin dituen akordioak eta publiko egin dituen horiek, dudarik gabe positiboa dira, oso ona dira, jentearen egoera, batez ere jenterik zaurgarriena, edo amiantoaren biktimak, edota etxe bizitza arriskutan daukatenak, edo alokairua ordaindu ezin dutenek, esate baterako, laguntzeko, dudarik gabe laguntza horiek ondo daude. Baita ere, ETB3 Nafarroan ikusi ahal izatea datorren urtean zehar behintzat. Datu positiboa dira eta pozgarria dira. Orain, nik bai uste dut kontestu edo testuinguru zabalago batean ere kokatu beharko genukela hau, eta hori ulertzeko elementu bat ipiniko du mahai gainean, ez da begira. Larun batean izan genuen Bilbon manifestazio handi bat. Nire bere partaide izan nintzen, da oso posi gainera, arrakastatsua izan zen. Manifestazio horren gai nagusia zen lortu arte independentzia. Ez da, independentziaren aldeko aldarria zen, Euskal Herri ezitik osotik edo behintzat, ego Euskal Herritik etorritako jendea, ni laun nafarrak asko ikusi nitun, gero iparraldean ere basego beste manifestazioa, baina etorritakoak eta independentziaren alde, Bilbon. Urrengo egunean, justu Bilbon, eta astelenean gero, egon ziren Madrileko gobernu presidentea, eta urrengo egunean erregea bera, ez da, biak aurreskua dantzatzen. Eta astelen goiza, EH Bilduk aurkezten du aurrekontuna akordio hau. Da nik galdetzen du, nola eskontzen da guztia. Esan edo, Katalunian esaten digute, independentziarako bidea arriskutan dagola eta aliantza arriskutan dagola, zergatik gobernua bera, Generalitateko gobernua euskarri daukaten taldeak eta bereziki independentziaren aldeko taldeek egin zuten oinarrizko akordio bat, akordio hori apurtzeko arriskutan dagoela, eta Juntzek gaur goizean esan du, zehazki esan du, talde autonomista batekin, Komun Podem, akordio egiteak zalantzan jartzen du independentziarako bidea. Euskal Herrian ere horretaz pentsatu beharko du. Nola eskontzen dugu, larun bateko independentziaren aldeko mobilizazioa, asteleneko akordio horrekin, Madrileko gobernuari egonkortasuna ematen diona, eta tartean, bai presidentea, bai erregea Bilbon dantzatzen eukitzearekin, ez da? Ekuazio hori koherentea egin behar da, koherentizatu eta ez da erreza. Badaukagu zer pentsatu eta zertaz pentsatu, ez da? Hor kokatuko nuke hasteko, gaia. Horregatik galdetzen dizun kritikak ere piztu direlako, ez bakarrik eskumaren aldetik, baizik eta ezkerraren aldetik, ea nola ulertu daitekeen, indarra independentista batek berriro ere babesa ematea Madrilgo aurrekontuei, ez? Horrerek kezka edo hausnarketarako bidea zabaltzen da. Zein izan beharko luke Euskal Herria Bilduren papera Madrilgo Kongresuan? Nik uste Euskal Herria Bilduren papera eta oro har ezker abertzalearena esango nuke modu zabalagoan, bi errealitate partzialki desberdina dira, ez da? Euskal Herria Bildu koalizioa da, edo sensibilitate desberdinen arteko lotura bat da, eta gero ezker abertzalea da, korronte zehatzago bat, independentziaren eta sozialismoaren, feminismoaren aldeko borroka, da euskararen aldeko borroka egiten duena, hau da euskara bihurtzeko nazio osoan hizkuntza nagusi, ez da?
Claro, nola eskontzen da gauza bat bestearekin? Ba, ez da erreza eskontzen, egi esango dizut. Zeren biztanda, zuke Madrileko gobernuari bermea ematen badiozu aurrekontutan, ba, ari zara egonkortasunaren, gobernu horren egonkortasunaren, da beraz, estatu horren egonkortasunaren alde egiten. Bestetik, nahi baduzu independentzia planteatu, hemen dilema planteatzen zaio jenteari, ez da? Ni neu pentsazazu egon nintzen larun batean manifestazioan. Independentzia aldarrikatuz, da nik nahi dut, zinez, nahi dut independentzia eta uste beharrezkoa dela Euskal Herrirako. Baina astelenean ikusten badut akordio hau, ni pentsa dezaket, bueno, da zertarako beharko dugu independentzia, hain bazkide honak baditugu Madrilen eta planteatzen ditugun helburuak lortzen baditugu hola. Hau da, nik ez dakit, horrek egonkortasun honen alde egiten du. Esan egot, estatuko hau mantentzearen alde egiten du. Sozioak ona badira eta akordioak egiten baditugu, zertarako behar dugu halako salto bat, ezta? Hori kaleko jenteak, pentsa dezake horrela, eta ordan erantzun behar zaio modu egokian. Eta beste galdera bat, eta nola egingo dugu aurrera independentziarako bidean, bitartean, batasunaren aldeko neurriak hartzen baditugu. Nik uste dilema badala, dilema batzu direla, eta politikan dilema konpondu egin behar dira, edo argitu egin behar dira. Nik uste dut EH Bilduk argitu beharko duela, larun bateko, adibidez, larun batekoa esela izan kapitulu isolatu bat, baizik eta bide bat zabaltzeko asmoa daukala, bide praktiko bat, independentzia lortzeko Euskal Herri osoan, ez da? Hor dago, gauzak ez dira horren errazak, batzutan irakurketa oso baikorrak egiten ditugu, baina nik uste benetan sakoneko arazoak kontziratu behar ditugula eta serioa direla arazoiek. Independentziaren bide horretan, adibidez Kataluniako herriarekin konparatuta, Kataluniako alderdiekin konparatuta, ikusita zenolako babesa ematen dien Euskal Herria Bilduk Madrilgo gobernuari, aurrekontuen aferarekin, urrun legoke alde bakarreko bide hori, adibidez Junts per Kataluniak planteatzen duena? Bueno, ez dakit urrun egongo den, kontua da, ni neuk uste dut Euskal Herritik Kataluniako independentzia prozesuari laguntza eta babesa handiagoa eman beharko geniokela. Ze hori ez da bakarrik katalanentzako zerbait, guretzako ere bada, ez da? Nik uste Katalunia oso apostu dia duela urte batzuk oso apostu serioa egiten ari dela benetan independentziarako bide bat zabaltzeko, eta bide horretan noski iritzi desberdina daude eta estrategiak ere partzialki desberdina daude, baina posiblea da ere estrategia desberdinen artean lotura batzuk egitea, ez da? Orain arte txarto ondo egin izan dituzte. Eta RC-k hildo bat izango du, baina Juntsek beste bat, da KUPek ere beste bat, baina hiruren artean gauzak egin izan dituzte, bere garaian referenduna egin zuten, arrakasta handiz, ez da? Gero, klaro, hori praktikara ematea da beste kontu bat. Euskal Herrian nik uste askoz atzeratuago gabiltzala independentziarako bide praktiko hori zabaltzean da. Izan ere, azken urteetan, independentzia nahia jendearen artean hemen Euskal Herrian ahuldu egin da. Nik uste dut, da ez kasualitatez, lehen esan dugu, zergaitik ahuldu daiteken, ez da? Ez kasualitatez, jentea pentsa dezake, bueno, bai Bildut, bai EAJ, ados jartzen badira, eta bakoitzak gauza batzuk edo bestea lortzen baditu Madrietik, zertarako behar du galdatu, ez da? Orduan, gauza horiek argitu behar dira. Nik uste du Katalunian aurrera ingo dutela, nire ustea da, kostata, noski, ze hau ez da saila da, ez da erresa esan nahi dut, baina aurrera egingo dutela independentziarako bidean. Nik sendo ikusten ditut gauza batzuk, ez dira egunerokotasunean ikusten, baina hor daude, esate baterako Consell por la República erakundea edatzen ari da, esate baterako bigarren adibide bat emateagatik, orain iragarri dute abenduan halako makrokontzertu eztabaida bat egingo dutela konstituzio proiektu propio bat aztertzeko, eta hor Luis Llach bera dabil koordinatzen hori, halako pausu sakonak ematen ari dira, pausu estrategikoak. Orduan, horrek bere fruitua eman dezake. Ni galdetzen dut da guk hemen bitartean zer? Hori da galdera bat, nik uste pausatu behar duguna. Bueno, akordio hauek ondo daude, baina hori baino haratago zer proposatzen ari gara gu. Larun batean esan bagenuen independentzia, bueno, bide hori nola zabaltzen dugu, da nola jarraitzen da. Nik galdera horiek uste dut egin behar direla, eta nik hemen usten ditut, ez da? Bai, agian
Etorkizunerako usten ari den gai bat dela, bigarren mailakoa bilakatzeraino iaia. Claro, badakizu zein den problema, hemen batzutan gure perzepzioa nahiko subjektiboa izaten da, baina ez da izaten oso zientifikoa esango nuke. Batzutan esaten da, eta nik entzun diet kide batzuei, ez da, hurbileko batzuei esaten, bueno, baina fase desberdina daude, orain gaude fase batean, gero beste fase batera pasatuko gara, eta badirudi fasea beti goraka doazela, baina nik galdetzen dut, haizu, hau benetan fase kontua da edo prozesua da. Da prozesu horretan joan zaitezke gora edo joan zaitezke bera. Berantza basoaz faseak gero eta urrunago egongo dira helburutatik, ez da? Orduan, kontuz eskemakin. Batzutan jendea oso eskematikoa da, baina ez da oso zientifikoa. Nik uste dut hemen ere prozesu batean gaudela. Katalunian dauden bezala. Baina desberdintasuna da Katalunian prozesu hori independentziaruntz hurbildu eginda azken 10 urtetan, demagun, hurbildu eginda. Dago aldiz, independentziarako bidean enuke esango hurbildu egin garenik. Beraz, fasea baino gehiago kontuan hartu behar dugula prozesua. Nik uste gure prozesuan, esate baterako, Euskal Herriko herrialdeen arteko desberdintasunak areagotu egin dira, urrundu egin gara. Eta Euskal Herria bera konzeptu bateragarri bezala ahuldu egin da. Orduan, ez dakiz ze fase izango dena, baina prozesua ez doa gu nahiko genuken zentzu estrategikoan, hori zuzendu beharko dugu. Hori dionik. Atzo izan genuen, hemen Hamaika Telebistan elkarrizketatu nagusi Iker Casanova, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, eta horren gainean galdetu genion, zein izango litzateken beraien ustez Euskal Herria Bilduk bete beharreko luken papera Madrilgo Kongresuan, eta esan zigun, estatu mailan independentziarei lotuta dagoen irudia aldatzeko eta sektore askorekin konektatzeko balioko duela, horrelako zubiak eraikitzea, horrelako harremanak, aurrekontuei babesa ematea, ados zeundeke adierazpen horrekin? Begira, bai, Iker Casanova aspaldiko laguna dut, ez da? Eta eztabaidatu ere egin dut berarekin sarritan, esango nuke. Eta hor dago konsiderazio bat nik uste orokorrean akats bat, metodologia akats bat daukana. Nazioarteko lana importantea da. Hau da, estatu mailan egiten den nazioarteko lana, estatuan nazio desberdina bai gaude, garrantzitsua da. Baina garrantzitsuena eta erabakigarria da barruko lana, hau da, gure nazio barruan egin beharreko lana uste donik. Eta, klaro, estatuko beste nazio batzutan simpatiak lortzen baditugu independentziaren alde, baina etxe barruan galtzen baditugu simpatia horiek eraberean, eskoaz ondo, ez da? Orduan, nik uste dut lan printzipala independentziaren alde egin behar da hemen, eta gero lortu behar da ez agian simpatia, ez da erresa simpatia. Halako prozesua gertatu direnean, independentziaren aldeko simpatia ez da oso edatua izaten nolabait esan nazio zapaltzailearen jentearen artean ez da izaten oso simpatikoa. Katalunian begira zelako fobia antikatalana edatu zen, ez da? Hori neutralizatzen saioa egin dezakezu, baina importantea da hemen garatzea independentziaren aldeko oldarra eta estatuan errespetatuak izatea. Nik uste helburua hori izan behar dela. Ez aldekotasuna lortu, baizik eta errespetatuak izatea, ez da? Nik Iker Casanovari zuzenketatxo hori egitea nik eskatuko niok. Independentziaren aldekotasuna hemen lortu behar dugu, etxe barruan. Eta besteetan nazioartean errespetatuak izatearekin nahikoa da, uste honik. Madrilekin egindako akordioen artean, aipatu dugu eskutu soziala dagoela, baita ere TV3 Nafarroa osoan edatzea, eta horietako beste bat da amiantoaren biktimentzako funts hori behingoz desblokeatzea, ezta? Eta bere biziko garrantzia hartzen duen gaia da, batez ere amiantoaren biktimentzako beraientzako ere. Entzungo dugu Jesus Uzkudun, Asdiamieko bozeramalea. Eta askotan jendeak usten du naiz sententziak lortu zenbait enpresa kalte ordainak ordaintzea behartuta, hori irudi ez da orokorra. Jende asko gelditzen da inongo ondorenik gabe. Zergatik? Enpresa desagertu dalako, pentsa emakumeak etxen kutsatu dienak gizonen erropa garbituz
amiantokin kutsauta zeudelako, o inguru giroan kutsautakoak. Orduan irutzaigu hemen ardura politikoa daola, bai enpresena eta bai estatuarena, eta behar beharrezkoa funtsa hori sortu eta gutxi gehiago gutxinez kalte ordainak eta erreparazio bat kalte horienak. Funts horren eraketa beharrezkoa da beraz, eta etorriko da, baina hemen beste galdera bat planteatzen da orain, ez? Nortzuk izango dute funts horretarako sarbidea? Bueno, ezer baino lehen esan behar dut, neure errespetu osoa Jesus Uzkuduni, aspalditik ezagutzen dut, sindikalista modura eredugarria izan da beti, eta orain amiantoren biktimen defentsa egiten buru belarriari da, eta nire besarka da eta elkartasuna berari, hori hasteko. Eta gero, noski, gai hau, begira, honek agertzen digu kapitalismo basati hau zer den, ezta? Osea, jentea zurrupatu egiten dute, bai langilea fabrikan daudenak, edo amiantoarekin kutsatu direnak zuzenean, eta baita ere hoien etxekoak, emazteak, etxean daudenak lanean da konsideratzen dituzte produzio sistematik kanpo. Beraz, hoiei esai ezer zor, nunbait, ez? Naizta hilzorian egon daitezken da daude, amiantagatik. Hori krudela, hori benetan sistema honen izakera oso ondo nabarmentzen da horrela, ez da krudela, sistema krudela da. Eta ezin dugu onartu, herritarrok ezin dugu alakorik onartu. Noski, hemen bai Bilduk lortu duen hori, gutxi izan da ere oso txalogarria da, arlo honetan, ez da, zalantzarik gabe, ez da. Baina hori baino gehiago ere egin behar dugu, 2008 lagun hil badira. Nik ezagutu dut hau, Bruselan nengola, eraikuntza oso bat, Europar batasunekoa, deusestatu egin zuten, da osorik berregin behar izan dute, komisioaren egoitza zuzen, amiantoagatik, ez da. Larria da, oso larria da, eta aspalditi datorren kontua da. Gezurra dirudi oraindik ere, biktima guztiak modu egoki batean tratatuak ez egotea. Ordan, nik uste dut hori aldarrikatu behar dugula exigentzia larri bezala. Bai, esan duzu aspaldiko kontua dela, baina oraindik ere zelako zailtasunak dauden, ez? Amiantoaren biktimak aitortzeko, enpresan aldetik, gainera hainbat enpresa dagoeneko likidazio fasean daude, edo dagoeneko ez dira existitzen, beraz hainbat zailtasun gehigarri dago gai honen gainean, eta horixe ez, komentatzea urte luzeetan zehar izilarazia egon dela, enpresek informazioa ukatu dutela, eta orain urte askoren bueltan ikusten ari garela zenolako ondorioak ekarri dituen amiantoak. Hor egin behar da, batzorde bat erakundeetatik bertatik eta babes osoarekin eta oso serio amiantoaren derivazio guztiak betetzen dituena. Bai, zuzenean langile kutsatuen kasuan, baita ere etxean kutsatu diren gehienetan emakumeak izaten dira, horien kasuan, nik uste dut hori goitik bera egin behar den zerbait dela eta bete-betean egin behar da. Lehen da presio egin behar dugu nik uste gizarteak horretarako. Gezatatuko dugu, minutu gutxi, geratzen zaizkigu, eta noski, tarte bat emango dizugu zuri ere, Carmelo, izan ere, badakigu, idazle ere izango zarela aurki, edo bazara, ez da daiteke, Laster, argia ikusiko baitu zure lanak. Bueno, Leireri eta Maika telebistari esaio zer eskapatzen ikusten dudanagatik, bai, egia da, justu orain kalea ikusteko dago liburua, liburu berri bat egin dudana, Bilbon dabil Gabriel Aresti, aurreratzen dut titulua, Bilbon dabil Gabriel Aresti, nik uste ni oso pozik gelditu naiz, elkarlanean egindako liburua da, hau da nik idatzi dut, baina talde oso batek lan egiten du liburuan, bai Erro argitaletxeak, Kafe Antzokiarekin lotuta dagoen argitaletxea da, bai Bilbao Arte instituzioak, Bilbon daukagun artisten instituzio oso garrantzitsua, municipala, eta nik uste elkarlan horrek emaitza oso interesante izan duela, ikusiko duzue Laster, bihartik aurrera nik uste ja egongo dela banatzeko eta saltzeko eta erosteko moduan, da Durangoko azokarera aurkeztuko dugu, lehenago Bilboko udalean ere badago aurkezpen bat, eta Laster ikusiko duzue bai. Egongo gara, Carmelo Landa, eskerrik asko beste behin, Hamaika Telebistan egotegatik. Zuei. Eta tarte bat, eta jarraian eguneko albiste nagusiak, orain arte.
sarrerak zenbatuak izango direla. Markatu poltsoan sartu ditut. Jode, baderra dakazu. Zakarra besterik ez dakazu poltso horretan eta markatu, Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean 19 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeako pari, 3 hilabetez. Black Friday Euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte.